Arratsaldean ikusle zer modu zongi etorri, astelehenetako bertan berri albistegira gaur maiatzak 29, astelena erran bezalaxe, asteragoa segunak utzi dizkigun titularrekin. Mayorga Ramirez Nafarroko parlamentaria izango da EAko idazkari nagusirako aurkeztuko duten hautagaia. Hauteskundeak gaur egingo balira aldaketaren aldeko indarrek eserleku bat gehiago lortuko lukete. ESako urtegi handitzeko lanak geratzeko eskatu dute Iruñean egindako manifestazioan. Abiadura handiko trenaren aurkakoek salatu dute Nafarroa eta Espainiako gobernuen balizko akordioek murrizketa eta zor gehiago ekarriko dituela. Volkswagenen 200 kontratu finko egingo dira polo berria ekoizteko. Nafarroako gobernuak 2,5 milioi euroko dirulaguntza deialdi aterako ditu ekaina eta uztailean kontratazioa sustatzeko. 3 graduko lurrikara izan da Dona Marian. Andrea Lunes Lilas, bilgune feminista, Dia eta Iruña Harrera hiria dira aurten Sanferminetako txupinazoa botatzeko 4 hautagaiak. Oinaz Bengoetxea Leitzarra nagusitu da buruz buruko txapelketan Iker Irribarriari 18 eta 22 irabazita. Politika kontuekin hasiko dugu gaurko albistegia eta zehatzago errana, EAren kongresura begira jarriko gara. Izan ere, Mayorga Ramirez Nafarroko parlamentaria izango da EAko idazkaritza nagusira aurkeztuko duten hautagaia. Beraz, datorren asteburuan Peio Urizarrekin lehiatuko da. Eusko Alkartasun alderdiko egungo zuzendaritzarekiko jarrera kritikoa erakutsi duen sektoreari babesa adierazi dio Carlos Garaikoetxea lehendakari ohiak alderdia EH Bilduren baitan geratu ez dadin. EAk sortu Aralar eta alternatibarekin elkarbanatzen duen koalizioaren etorkizunari buruz Peio Urizar egungo idazkari nagusia duen ikuspegiarekin batez datorren sektoreak kongresura eramango duen hautagaitza aurkeztu dute Gasteizen. Mayorga Ramirez Nafarroko parlamentaria izango da idazkaritza nagusirako aurkeztuko duten hautagaia. Koalizioa bai, baina ez alderdi bakarra defendatu du Garaikoetxea lehendakari ohiak Gasteizen alderdi gisa egitura eraikitzeko EH Bilduk abiatutako prozesuari erreferentzia eginez. Mayorga Ramirezek beraldetik kongresuan 2 aukera daudela azaldu du. Batetik, EA alderdi bakarrean desegitea edo bestetik EAk koalizioen jarraitzea normaltasuna mantenduz indartsuagoa bihurtzeko. Ramirezek baieztatu duenaren arabera askoz ere erosoagoa izango litzateke EArentzat EH Bilduren baitan geratzea, baina ez da alderdiak gizarteari egin diezaiokeen ekarpen bakarra. Barne demokrazia handiagoa eta parte hartzaileagoa eskatu du Eusko Alkartasunarentzat zuzendaritzaren eta oinarrien arteko tartea gutxitzeko. Bestalde Peio Urizarreako idazkari nagusiak eta alor ofizialeko buruak EH Bildu osatzen duten alderdiekin batzarra egiteko proposatu dio Carlos Garaikoetxeari zalantzak argitzeko eta errezeloak gainditzeko asmoz. Urizarrek aitortu duenez, legitimoa da alternatiba desberdinak egotea, baina garrantzitsuenari buruz hitz egiteko dei egin dio. Hauteskundeak gaur egingo balira, aldaketaren aldeko indarrek eserleku bat gehiago lortuko lukete. Diario de Noticias egunkariak kaleratu ditu asteburu honetan datuok. Aldaketa errotu eginen litzateke berriz hauteskundeak deituz geroa baik parlamentari bat gehiago izan luke. PSN-eri kenduta eta EH Bilduk 8, ahalduguk 7 eta ezkerrak 2, orain arteko ordezkaritza mantenduko lukete. Telguindek egindako ikerketa soziopolitikoa arexeago ere azter daiteke. Geroa bai 16,14tik 18% pasako litzateke. EH Bilduk ere gora eginen luke eta pixka bat behera ahalduguk. Ezkerrari dagokionez 3,76tik 4,8%erako igoera izanen luke. UPNek 1,2 egin dezake bera eta Ciudadanosek 3,1era hel daiteke aintzat hartuta 2018an ganberan ordezkaritza izateko gertu egon zela eta inkestak emandako oraingo datuen arabera sartu eginen litzateke erregionalistei eserleku bat hartuta. ESako urtegi handitzeko lanak bertan bera uzteko eskatu dute asteburuan Iruñean egindako manifestazioan.
Esak ezin du itxaron berehala gelditu behar dira urtegi handitzeko lanak. Hala aldarrikatu zuten esak gehiagorik ez, Urbizi eta Rio Aragon plataformek eta geroa baik EH Bilduk ahal duguk eta ezkerrak Iruñan egindako manifestazioan horiek eta martxan parte hartu zuten 100 lagunek. Larun batean arratsaldeko 6:30 inguruan hasi zen protesta autobus geltokian eta Sarasate pasealekuraino eraman zuten esako proiektuaren aurkako aldarria. Esak gehiagorik ez plataformako bozeramale Iker Aramendiak hartu zuen hitza amaierako ekitaldian. Urte askoan aritu dira urtegiaren aurkako borrokan esako urtegiaren inguruko bizilagunak, baina ura handitzeko proiektuak eta azken aldian Nafarroan izan diren lurrikarek kezka areagotu diete, izan ere, arriskuan ikusten dute herritarren segurtasuna urtegiaren proiektuan, oraindik ez baitute txertatu sismikotasunari aurre egiteko 2012ko legearen eguneratzea. Hala ere, Ebro Ur Konfederazioa esako eskuineko maldan lanak egiteko prestatzen ari dela salatu zuten manifestazioan. Ez duten nahi halakorik proiektua sakon aztertu arte. Nafarroako gobernuak nazioarteko adituen txosten bat eskatua dio Espainiako ingurumen ministerioari eta horrek animoak eman dizkiela azaldu zuen Aramendiak. Arrisku horrez gain egitasmoaren beste alderri batzuk ere kritikatu zituen esak gehiagorik ez plataformako kideak esaterako proiektuak atzerapen izugarria dakarrela eta hasierako aurrekontua ia 5 aldiz handitu dela. Abiadura handiko trenaren aurkakoek salatu dute Nafarroa eta Espainiako gobernuen balizko akordioek murrizketa eta zor gehiago ekarriko dituela. 2023 urtean abiadura handiko trena Nafarroan izatea espero da. Hori da Espainiako sustapen ministroak Manu Ayerdi kontseilariari egindako proposamena eta azken bilera hau eta aurretik izandako kontaktu eta bilerak kezka sortu dute makroproiektu honen aurka antolatuak dauden kolektiboen artean. Tren sozialaren aldeko herribera eta erdialdeko plataformek AHT gelditu elkarlanak eta sustrai erakuntza fundazioak ohar bateratu bat kaleratu dute, eztabaida eta azterlan serioa zorrotza eta parte hartzaile bat eskatzeko sozialki, ekonomikoki eta ingurumenaren aldetik bideragarri izan den proiektu bat egiteko. Zentzu horretan gogoratu dute, joan den urtean, Nafarroako parlamentuan mugikortasunaren inguruko ponentzia bat martxan jarri zela, baina 6 hilabete baino gehiago dituela bildu gabe eta berriro martxan jartzea eskatu dute. Talde hauen hitzetan, Castejon eta Villafranca artean hasitako AHT-ko obrei segide ematea burugabekeria da. Bideragarritasun soziala, ekonomikoa zein ekologikoa ikertzen duen argitaratutako azterlan bakar bat ere ez edukitzetik aparte, Nafarroako erdialdeko zein herriberako berez eskaxa den trenak garraio bide bezala erabiltzeko eskubidea urratzen dutela salatu dute. Bestetik azpimarratu dute Iruñeko trenbide saihesbidea ezabatzea eta etxe bakoitzen geltoki barria eraikitzea ezin direla izan HTA eraikitzeko arrazoiak. Azken finean, soilik burbuila espekulatzailea mantendu eta garatzeko balio dutelako. AHT-ren aurkakoek ere salatu dute trenbide ereduat definitu gabe hitzarmen berri bat sinatzeak zuzenean UPN PSOE-ren proiektu zaharkitua jarraitzea dela. Eta landabenen dugu albiste orain, Volkswagenek 200 kontratu finko egingo ditu polo berria ekoizteko. Nafarroako Volkswagenen zuzendaritzak jarraipenerako batzorde sindikalean jakinarazi du 201 kontratu finko egingo dituztela polo berria ekoizteko. Horietako 150 epe motzean eta gainerakoak urtea amaitu aurretik. Dagoeneko 10.157 lanpostu eskaera jaso omen dituzte webgunearen bidez, horietako 1000 langileren baten sinadura dutenak. Gainera, egunero 200 inguru eskaera jasotzen ari dira. Ekainean hasiko dira ziurrenik eskaeren frogak egiteko antolaketa eta logistika lanak. Aurrera jarraituko dugu albisteekin. Nafarroako gobernuak 2,5 milioiko hiru laguntza deialdi aterako ditu ekaina eta uztailean kontratazioa sustatzeko. Nafarroako gobernuak 2,5 milioi euroko hiru laguntza deialdi argitaratuko ditu hurrengo asteetan enpresa, irabazi asmorik gabeko erakunde eta autonomoentzat 2017 urtean zehar 30 urtetik berako gazteak eta errenta bermatua jasotzen duten pertsona kontratatuz enplegua sortzea sustatzeko, izan ere krisiak eragindako bi talde dira. Kontratatzeko laguntzei dagokionez Nafarlan Sare Nafarroako enplegu zerbitzuak
300.000 euroko laguntzen deialdia egingo du ekainaren 8an gazte berme sisteman erregistratuta dauden 30 urtetik berako gazteekin gutxienez 6 hilabetetako praktiketako kontratuak sinatzeko. Gaur egun 4.000 aktibo daude, hau da, hezkuntza edota prestakuntza ekintzetan lan egiten edo parte hartzen ez duten gazteak. Laguntza 3.600 eta 6.120 euro arteko izango da, prestakuntza maila edo kontratatutako pertsona emakumea du desgaitua den kontuan hartuz. Laguntza publikoa finkatutako urteko gutxieneko ordainsari gordinaren herenaren ingurukoa da, 17.000 euro unibertsitateko titulurako, 14.500 goi mailako heziketa ziklorako, erdi mailako heziketa ziklotarako eta profesionaltasun ziurtagiretarako 12.000 euro lanaldi osorako eta enpresaren kontraturako gizarte segurantzak gastuak dituztenentzat. Aurrekontu horreri esker 75 kontratazio inguru egin litezke. Laguntzak Europako gizarte funtsak batera finantzatuta daude, pen kontratua hasita eta hilabete bateko epe igarota Nafarroan lantokia duten enpresek, irabazi asmorik gabeko erakundek eta langile autonomoek eskatu ahalko dituzte. Bestalde, 30 urtetik berako gazten kontratazioa sustatzeko 700.000 euroko laguntza deialdi uztailean argitaratuko da eta Nafarroko garapenerako garrantzitsuak diren 6 arlotako enpresetarako izango da, espezializazioa adimentsuaren estrategian barne hartutakoak. Automobilgintzan eta mekatronika, elikakatea, energia berriztagarriak eta baliabideak, osasuna, turismo integrala eta industria sortzaileak eta digitalak. Azken aldian Nafarroan izandako lurrikarei beste bat gehitu behar zaio. Oraingoan Dona Marian izan da 3 gradukoa. 3 graduko lurrikara bat atzeman dute larunbat honetan Dona Maria udalerrian, Nafarroan, Institutu Geografiko Nazionala jakinarazi duenez. Lurrikara arratsaldeko 8 eta 4 inguruan izan da, lurrazpitik 3 kilometrotara. Nafarroan izan den azken lurrikara olabekoa izan zen, joan den maiatzaren 3an antzeman zuten eta Richter eskalako 3,2 gradukoa izan zen ura. Andrea Lunes Lilas bilgune feminista Dia eta Iruña Harrera hiria dira aurtengo San Ferminetako txupinazoa botako duten 4 hautagaiak. Herritarrek aukeratuko dute orain boto bidez zein jaurtiko duen txupina. Dagoeneko publiko egin dituzte aurtengo San Ferminetako txupinazoa jaurtitzeko 4 hautagaiak. Andrea Lunes Lilas bilgune feminista Dia eta Iruña Harrera hiria elkarteak. Orain bozketa publikoa abiatuko da ekainaren 8tik 22ra erabaki Pamplona webgunean 010 telefono zenbakiaren eta Zibibox sarearen bitartez. Berdinketa egonez gero batera jaurtiko lukete txupina irabazleek. 4 hautagaiak elkarte sozialak dira elkartasunezkoak, 2 emakumeen eskubideen aldekoa dira, beste bat migratzaileak defendatzen ditu eta azkenak errepide istripuak hartatzeko voluntarioak biltzen ditu. Andrea Lunes Lilas elkarteak gizonen eta emakumeen arteko berdintasunaren alde lan egiten du urte osoan, jaietan ere bai, eta kutsu sexista duten ekimenak kentzeko proposamenak egin ohi dituzte. Bilgune feminista 2002an jaio zen eta aldarrikatzen du feminismoak parte hartu behar duela aldaketa politikoetan eta sozialetan. Dia voluntarioek osatzen dute eta errepideetan, itsasoan eta mendian egon ohi diren istripuetako biktimak hartatzea du helburu. Nafarroako lehen anbulantzia medikalizatua arena izan zen. Iruña Harrera hiria proiektua internazionalista bat da, errefuxiatuak hartatzeko eta gizartean sentsibilizazio kanpainak egiteko. Eta albisteekin bukatzeko kiroletan Oñatz Bengoetxea Leitzarra nagusitu da buruz-buruko txapelketan Iker Irribarriari 18 eta 22 irabazita. Oñatz Bengoetxea izendatu da 2017ko buruz-burukoaren txapeldun Iker Irribarriari 18 eta 22 irabazita Bilboko Bizkaia pilotalekuan jokatu den final handian. 2 pilotariek ikuskizun bikaina eskaini zuten eta Bengoetxeak txapela jantzi du berriro 2008an txapeldun izan ostean. Favoritua Iker Irribarria bazen ere, Leitzarrak jakin izan zuen nola aurre egin partidari. 18 eta 22 amaitu zen lehia, bizia eta indartsua. Favoritua zen Irribarria, baina Bengoetxeak eutsi eta buelta ematen jakin zuen. Bigarren buruz-buruko txapela lortu du Leitzarrak. Maiatzak 29 gaur, goazen eguneko albisten errapasoa egitera titularrekin.
Mayorga Ramirez Nafarroko parlamentaria izango da EAko idazkari nagusirako aurkeztuko duten hautagaia. Hauteskundeak gaur egingo balira aldaketaren aldeko indarrek eserleku bat gehiago lortuko lukete. ESako urtegi handitzeko lanak geratzeko eskatu dute Iruñean egindako manifestazioan. Abiadura handiko trenaren aurkakoek salatu dute Nafarroa eta Espainiako gobernuen balizko akordioek murrizketa eta zor gehiago ekarriko dituela. Volkswagenen 200 kontratu finko egingo dira polo berria ekoizteko. Nafarroako gobernuak 2,5 milioi euroko dirulaguntza deialdi aterako ditu ekaina eta uztailan kontratazioa sustatzeko. 3 graduko lurrikara izan da Dona Marian. Andrea Lunes Lilas, bilgune feminista, Dia eta Iruña Harrera hiria dira aurten Sanferminetako txupinazoa botatzeko 4 hautagaiak. Oinaz Bengoetxea Leitzarra nagusitu da buruz buruko txapelketan Iker Irribarriari 18 eta 22 irabazita. Eta bertzerik ez hausia izan da dena, mila esker zuen arratagatik eta astelen ona izan. Bihar arte. Errenta aitorpena. Hasi da aurrez aurre errenta aitorpena egiteko epea. Ekainaren 23 bitartean arretarako guneetan aurkez dezakezu ala aurrez hitzordua eskatuta Nafarroako Ogasuneko bulegoetan. Orain gainera, zeure ekarpenak zehazki nora joanen diren ikus dezakezu aurrekontua.nafarroa.eus gunean sartuta. Ekarpenez eraikitako etorkizuna. Nafarroako gobernua. Gobierno de Navarra. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Ez egin paso organikoaz. Bereizi eta birziklatu gai organikoen hondakinak. Hau ez da zaborra. Biziak baizik. Ongarria eta energia baizik. Gai organikoen hondakinak birziklatuz, energia aurrezten dugu eta ongarri kimikoen erabilera gutxitzen duzu. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz, benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak. Eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean.